hori? Zozait. Ondo, polita da. Pentsakor nator. Pentsakor. Gure lagun bat, guk ja adin bataku. Gure lagun bat hasi da ligatzen barriro. Eta orduen, sartu behar zara, sartu daulako leku baten, aplikazio. Zeure burue deskribatu behar zu. Bai. Claro, nor zara, nesan, eta bar, lagunen laguna. Zaletasunak. Bai, orduan da, berba baten, eta ariketie da, zer zara berba baten. Eta orduan, alkarreri esaten egon gara. Claro, langilea, alaia, ez beti. Zer? Ni jarri beharko banu, hitz batean, sexia. Bueno, izan leike, Eta bi hitzetan oso sexia. Bai, esan zat. Eta jartzen bazun, mi luze zalea, nik bat hori ikusi dala. Barrura. Venga, mi luze zalea. Datozela. Aintzara izea. Jure bezalien izan. Hori ikusi ezkero? Hori ikusi ezkero? Match. Mi luze zaleren bat ikusi ezkero beraren ganagoaz. Aintzan eta izea, mi luze zaleak, bai. Zeuen burua berba baten oso zaila dori. Utziko dugu? Bueno, konfidantzazkoa. Konfidantzazkoa. Bari oso ondo da, bu. Aizea? Oso zaila da. Ni paso. Bai. Paso, Hitz baten paso. Eta sexia, Bueno, ez. Bueno, jartzen naizenean. Ez, jartzen Larun batetan. Bueno, orduen, errigorako saskiari, hitz baten, ze esango dugu? Biribila. Biribila. Etxerako modua. Etxerako modua, gozue, ondo. Bueno, ikusten dugulako, bestak beste aintzan eta izea, bertan errigora proiektuen buru belarri sartuta, eta bestak beste azken egunetan, miluzeko proiektuan be buru belarri sartuta, esango dugu. 5. saioa, 1.800 euro. Aizea, ondo. Ondo, oso. Herria ondo goratuta. Ondo, 125 esan dugu, errigorarako, eta, bueno, morduen, dirutxue, ongietorri izango da beti. Hau pasudek, ongietorri. June eta Xabi, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Ea, June, zu hitz batean zara. Moitua. Moitua? Bai, Ja, egia da, aurrekoan hemen flexioa egiten hasi eta... Ondo. Bai. Beti salsa askotan... Bai, beti, bai. Bueno, hori adjetibo ona da. Bai, moitua. Saltzerie, bai. Nahiago horrela oso geldia edo geldoa den horbait baino. Xabi, zu berriz? Xelebrea. Xelebrea. Egira, sokatirako erantzunak, izan dira horrela, paso esan beharrean xabidea. Bota ingo dut, agasko sartuko bat. 3. ez? Gurean, 1.000 euro baitugu. Gexiago nahi. Bai. Pixka bai. Alba da. Pixkat kontuak berritze aldera, zuek ze Xabi dirua planetaren alde inbertituko dugu edo zein da? Igual planeta rekorritzen alde. Gure planetan, ze plan? Ba, ez dakigu. Zuzu pentsatu? Igual kutxin bestela. Hori, Gasteizen. Kutxin 1.000 eurorekin gauza batzuk egin daitezke. Bai. Egin ezin direnak ere, bai. Bueno, ikusiko dugu, zer da garen gaurkoak ere. Animo bikote sorteon. Eskerrik asko. Besteak beste ondora begiratu, eta Elisabet Erlantz egon ezkero, euri zerre atera. Gasteizen ikasten, bat eta bestie. Bai, Elisabet, ze ikastezu? Ni filologia hispanikoa. Ze moduz doa? Ongi. Ona etortzen dira euskal filologiakoak, hispanikokoak, ezken dituen ezagutzen. Posible da hori ere. Bada gauza bat nik buruen dakotena oso gustero ingo dukena, bai. Eta ze moduzko lehenengo urtie, bigarrena? Ni horrein bigarrenengoan. Bigarren urtien. Eta gustu hartuta ja. Oso gustora. Gozatzen ari zara ikasketekin? Jode. Ze ondo, Erlantz, ze ikasten zu? Ni geografia ikasten. Ondo be, bai? Bai, bueno. Gogorra baina ondo. Gogorra baina ondo. Guk batxillergoan eman genuen, estepa, taiga, tundra... Bai, bueno, ja komplikatuagoa da unibertsitatekoa, bai, pixka gehiago. Zer bai. Ja. Bueno, ondo. Estepa, taiga edo tundra, honena zein, zuretzat? Tundra. Tundra. Bai, beti tundra nahi izan du. Beti ere, bizitzeko tundra hobea da. Bai, bueno. Estepa, nik estepan. Aukera nahi agut, estepan. Lagunek zari, Bai, pixukideak. Pixukideak. Bale, eske hemen ikusten pixukideen artien... Bai, badago. Arrakasta handia dago, etxean zaudetela ez da? Vamos, hala. Etorri. Hala behar du, animatu zuek ere, pixukideok, etorri ona. Eta dirutxube lortu ezkero, Erlantz, zagarretai batera esterotarako. Ba, ez daki, igual sei bezala, kutxira juteko edo, ondo. Konbidatzen bagaituzte, gu bertan. Interesa mankomunak badira, botea jartzen ezakete, elkarren artean. Ba, oso ondo, Elisabete zein da asmoa? Bueno, ikusiko dugu. Ikusiko, ederto, ongi etorri. Ni esker. Helburuetako bat zakua behintzat izan daiteke, eta? Gaur, jokoan, 3.400 eta
Amar. Ez dakit Urretxin horrak nola abesten duen? Urretxin horra ikazola Bilbotik! Da, Urretxin horra baina nera bezaroan. Dena dela, Elisabet eta Erlantz, zuek iritsi berriak, ze harrera atsegina, miluzak egiten duena. Aukeratu proba bat. Ikusi makusi, potokumeak, triboren berbak. Gu potokumeak. Zuek potokumeak, bertxotan hasiko gara oso ondo. Aintzan eta Aizea zertan jarriko ditugu? Triboren berbak. Triboren berbetan, fenomeno. Eta Jun eta Xabirentzat noski, ikusi makusi. Zondo, sinonimoen bila euren atzetik arituko gara. Aintzan Aizea, sinonimoak maite dituzue? Bai. Zuera belgarriak, Bai. Errigorako saskiak egertza ditu sinonimoak ere. Denetik da hor. Ondo. Dena dela. Aurrera berbak, mesedez. Eta denbora. Aipatua izan. Mitan ibili. Ondo. Eskolatik ies egin. Bai? Horron ibili. Aipatua izan, Aizea. Mitan ibili, Eskolatik ies egin. sortzikoan ibili, Aipatua izan. Mitan ibili. Eskolatik ies egin. Sendalaian ibili. Aipatua izan. mitan ibili, Eskolatik ies egin. oinak labur ibili, Aipatua izan. Mitan ibili. Eskolatik ies egin. Ardailan ibili. Aipatua izan, Aizea. mitan ibili, Eskolatik ies egin. txerritan ibili, Hori bai. Kontuz, ibili. oinak labur ibili, Bai. Bere baitan ibili. horron ibili, Aipatua izan. Mitan ibili. Eskolatik ies egin. Txerritan ibili. Kontuz ibili. Oinak labur ibili. Bere baitan ibili. Zortzikoan ibili. Oso ondo! Ikain! Azken segunduan eta zuzena, 40 puntu haupazuek. Alo. Jun eta Xabi, ikusi makusi, zorroztu begirada beharko duguta. Batetik 8 gaur eskutatu ditugun irudiak etxien adibe bai. Igela, ostoa, lima, belarra, piperra, Luigi, loroa, semaforoa. Belarra, June. 3. Xabi, loroa. 7. Ostoa, 6. igela, June. 1. Piperra, 5. Luigi, 7. semaforoa. 4. Lima, June. 2. Belarra, Xabi. 4. Loroa. 7. Ostoa. 8. Igela. 2. Piperra. 5. Luigi. 6. Semaforoa. 8. Lima. 3. Belarra. 4. Loroa. 7. Ostoa. 2. Igela. 1. Hau Xabi! Sekulakoa! Presiopean gainera, Oso ondo. Denbora ere amaitzar zegoen eta... Zein da sekretua, Xabi? Beta horrekok. Begira. Bueno. pixkat. Eta artista izatea. Hori. Hori ez da ikasten. Egun puntu, bikain. Oso ondo! Elisabet eta Erlantz berriz bertzotan jarriko ditugu orduan. Bertso zaleak zuek. Bueno, Bai. Bueno. Txirritatxo ere bai. Eta txirritatxok anaia gazteen ari eskaini dio. Bertso, ez dakizuek anaia arreba gaztea hori baduzuen. Bai. Bai. Bai? Bai eurei eskaini da. Hauetxek hitzak eta oinak. Eta aurrera. Anaia gazteena Askotan. omen da. bihurriena. Gurasoen aurrean dauka. Ta. Antzesteko Almena. eraman ona etorri. Bila. Eskatzen da. Abilena. Utzi gauzak eskatzeari. Ba. Atera. Gida baimena. Ondo abestuta, Erlantz? Ondo? Ondo? Abestu ez, baina ikusi egingo dugu.
nola osatuta dagoen. Aita eta ba. Eta ba, alderantziz hor, oso ondo. 6, hau pasuek 60 puntu. Puntxe batzuk, izan aizea. Prestatu bete? Bai. Gorputza ere pixka bat aktibatu behar izaten dela gonoski. Hartu lekua, favorez, Jon eta Xabi bestaldean. Azeratik, ariketa onak ikusi nahi dituguta. Demora. Aizkora... Indartsua, Popeie. Aizkoran ari da, bai. Txapela irabazi. Euskalduna. Euskal pentatloia Bai, irabazi. zer da bera? Aizkolaria. Eta? Aizkolaria txapela irabazten. Irabaztea, bai, ondo. Ea? Igulua, etxea. Etxea, Josi, puntoa egin. etxean josten. Etxea eraikitzen igeltxeroa. Ea beste modu batera. Bai, bere izgarria da, etxe hori. Bai, Etxean... Hansel eta Gretelen etxea. Ez. Nolakoa da, egin hori? Bai? Xakean jolastu. Bai? Eta... Bi jubilatu zar. Xakean jolasten bi... Bi aitona, bi... Umea eta ludotekan. Umea eta? Eta irakaslea. Amona. Aitona, ama, Dios! Umea ludotekan, Bai. no? Aitonarekin bai, aitona sartu zaigu, azken... Eta gero, aizeak proposatu du eroglifiko bat. Etxea eta josteko horratza, etxe horratza. Etxe altu bat Genion horrela, etxea egiten hasita. Bai. Bueno, Bi, 40 puntu! Gara, zinema kritikariak. Aizea garrazoi begira horretan nabaritu dut aizea zeniona, bai, hortik erraza da, ez da, Entxon? Zinema kritikariak Duen gara hemen. pulpitutik, ez da? Ez, etxe horratza ez duala nik erabiltzen raskazioz. Ja, bai, egin, zer Horra da? irakurri eta esan dut, Ondo, onda. Jone, Xabi, beste? Bai. Eba, eta Elisabet eta Erlantz bestaldean. Bigarren erronda, ozen, Debora. Poltsa bat, mendi bat, ibili, bidea, ibiltaria. Zer da di? Mendibila. Zer da? Karrera bat, bideska bat, karrera Leandro, bai, labirintoa. Eta igo, eskairak. Ez, Ui, Bigarrena. txapela, bisera, arrantza, aukeratu, Irakaslea, Ez. monitore bat, Zer da hori? Zer egiten dute? aukeratu... Xabi, hau jakin barra guazu bai edo, bai, zer egiten duen jakin barra guazu. Hirugarrena. Ikaslea eta irakasle dantzaria, paia, Bai. dantzaria, eta ballet dantzaria. Zer da? Baloratzen, ikuskizuna lehiaketa, lehiaketa. Oso ondo, Bai. mendia, bideska, Bai. Zubira eskara iritsi. Bai. Zubia, Erreka bat egin dut, gero eta gero zubia. alkatea igual bozkatu eta aukeratu dana. Zan ere, Xabi. Zure aita da. Alkatea. Tolosako alkatea. Zer egiten duen jakin, odu. Eta antza, Tolosako alkatea egiten du. Handu kontu zibili, Bat, 20 puntu! Elisabet eta Erlantz. Elisabet hartu nahi du lekua, ja segituan. Hartu lekua, oso ondo hori da jarrera intzan eta izea bestaldean. Torri. Hirugarren erronda, hirukorik ez dugu ikusi oraindik. Hauxe aukera. Demora. odeiak, Euria, txingorra. Tximista, Ekaitza. trumoia, Ekaitza ekaitza. oso ondo. Ondo, Elisabete. Golfean, ez, lurra lantzen. fregona, mopa, Garbitzen, mopa pasatzen. Zer da? Hautsak entzen. Bai. Hautsak entzen argizaria ematen lurrari. Ez? Erlantz, zuk ere, intentzio pixka bat. Ze, nolakoa da, edo... Etxean zaude, lurran, Aspiradora pasatzen. Bai. aspiradora pasatzen, bale? Gidatzen eta polizia. Stop. Kontrola, alkolonia. Drogolemia. Multa bat jartzen, edo ezin du jarraitu. Peajea, Eskatzen ordaindu. dio gidabaimena. Nortu dira? Polizia eta gidari bat, Bai, eta zer egin du? gelditu du Itxuna eta jarri jarri. Gelditu, zertarago? Izuna jartzeko. Bai, ez? Zer da hau?
Kontrola. Bai. Jode. Trama gehiago nahi genuen, Trama, baina... nahi genuen bizka luzatu, ondo. Erlantz, xurragailua pasazalea edo... Ez. No, kablea pasa edo, takipa edo... Erratza nahiago ez. Bai, Bai. erratza. Hala ere, pisue garbi, Eta markagailua bete-bete eta 60 puntu! Eroglifiko bat? Eroglifikoak. Aintzan eta izea, hasiko dira? Bai? Bai. Lehenengoa, denpora. Egun osoa pasatzen du, Dan, Edanean. Edanda. ez? Edanean. Ez? Edana. Ez? Dan, Dan ez? Edanda. Ez? den, Ez? den, Bai? dan. Bai? Bai? Eroglifiko irakurtzeko modu ezberdinak ditugu de-en dago en-dan. Durangoko azokan, den-dan. Oso ondo? Moduzue denda gustokorik? Liburu den bat agian. Bai, erantzun ona, Zondo. Aintzan izea, bigarren eroglifikoa denpora. Laguna galdu nuen, Eta kean eta, ken, estua da, eta, estu eta, estua ez? Bestera batera? Me... Bai? Meaketan. ke, Ia? kean, Me? Metakea. Metakea. Metaketan? metaketan, Meta, estua, me, eta ketan dago. ketan. Metaketan. Bakarra. Urbil, Ondo. urbil. 50 puntu bikote. June eta Xabi, eroglifikoen txanda, eta adi erantzuteko prest, gure bikotea lehenengo eroglifikoa denpora. Orduan sentitu nuen, Zirrara. oso ondo! Oso ondo! Ziba bat ikusten dugu, ziba barik ez, argiztatuta daukagun silaba bai. Zirrara doa, ra jainkora, zirrara bikoin. 15 segundu orainik ere, pentsa. Oso ondo! June Xabi, bigarren eroglifikoa denpora. Horran. Baiestatea, Horren. Han, hor. hor bada erantzuna zati. No. Horraz. Horror. Horror. Horran. Esan zu, Horren. horra? Horra hor. Horra hor, oso ondo. Gaur tiraka gabiltzen, luzatzen dabil. Horrazia eta lehenengo parte behar dugu. Horra eta hor dago? Horra hor. Maiestatea, ez? Ondo. Aita etxera iritsitakoan, horra hor. Alkate jauna, eta 10 puntu, oso ondo. Elizabeth Erlantz, gaurien iluza ikusten jarri danok, pixuki danok sofan. Ondo trebatuta, ez da? Eta eroglifikoek asmatzen pipa bizok. Horra itxin zauzi hemen. Bai, ez da? Bai. Erakusteko unea, Erlantz, hau pasuek. Lehenengoa denpora. Epela izaten ari da. Udara, udaberria, Bada erantzunan ez dati? Urria. Egural... Udazkena. Udazkena. Bai. Urrenkera ikusten dugu, uda azkena. Uda azkena. Oso ondo. Bai? Bigarrena? Denpora? Dentistak konpondu dit. Bai? Txantxarra. Oso ondo. Txamagoa ikusten duzu bat gaiztu eda txarra da bestie osona. Eta txarra da guk nahi duguna. Txantxarra, hau pasuek. Nirezako ona goikoa da, Aukeratu beharko da, nu? Txan beti ondo. Bitik bi, 1 puntu! Tatxan! Tatxan! Zondo! Magia moduko bat sentitzen ari naiz, ez da ba hau, nahi luzeko eskuaren deiadarra izango.
Gustatu zaizue, sarrera? Pila bat. Aita. Lehenbiziko eskua. Komodinak, aurrekoan 3. Ea gaur. Arriskua batzuetan aterpean dago. Ze herritan dago, erromatar estiloko zubi hau. Itoizen, agoitzen, orbaizetan edo auritzen. Agoitz. Hace festak agoitzen. Te, ze bokal? Noiz egon zara? Duela 6-7 urte, txarangarekin, festetan, jotzen. Eta, ederra. Lanera joateko moduko lekua, bai. Oso ondo. Aurrera, eta entzun. Beste guztien artean nagia dukori. Zanitake iturga izen kanpaina bat. Zenbat aldiz entzun dugu P, hitza. 16, 19, 23, 26. 26. P. June, Xabi? 23. Oso ondo. Bokala? E. Eskatzeko orainik ere? Ez. Goizegi. Aurrera ba, aintzan eta izea. Ze eraikin egin diogu Zuma? Arria Gantzokiari, Txillido Aleku Museoari, Oteiza Museoari edo Urdaibai Bird Centerri. Urdaibai Bird Center. Bai. Oso ondo. Zeta batzuk ze bokal? I. I? Arriskua batzuetan aterpean dago. Zerbait, iradokitzen du horrek? Ez? Horrela? Bai. Zamba. Janeiro. Bellini taldearen Samba de Janeiro entzun dugu. Fíjate! Arriba. Oso ona, herrialdetakoa da Debajo. taldea. Italia, Espainia, Brasil edo Alemania. Brasil. Pa. Alemania. Pa. Oso ondo. Be batzuk ze bokal? U. Eskatzeko aukera, ikote? Tximista eta trumoi artean ez. Babestu zu... Bai. Babestu Bai. zuaitz azpian. Bai? Komodina, June eta Xabi! Ondo. June eta Xabi, ia zauzie, 40 urte eskondute goten dimutuen. Ondo. Bai, lehenengo komodina eskuratuta. June Xabi, bigarren eskua zeuena eta nela dio. Tamaina ederrekoa duzu. Nola du izena argazkiko herriak? Arraioz, iraitzoz, irurita, ziga. Iraitzoz. Oso ondo. Eta bokala? A. Hortxe. Entzun ondo, June Xabi? Nongo gaiteroak entzun ditugu, El Ciego Obano Sargantzon Agurain. El Ciego. Oso ondo. Ondo egin, Bai. Segurtasun handiz eta. Bai. Bokala? E. Entzutezu gaitak txaranga Aktibatu, eta, aktibatu, itxasara, bai. Wow. Aurrera, Bai. June Xabi? Hirugarren erronda. Hauetako ze filmetan ez du parte hartu Joseba Usabiaga aktoreak. El Basko Handia, Nora Agurretxe beste. Agurretxe beste. Oso ondo. Bikain. Hortxe, K batzuk eta beste bokal bat. I. Tamaina ederrekoa duzu. Aukeran? Aukeran? Zakua, bai. Askatu da aurrera. Venga, aurrera. Aurrea. Ba. Entzun. Ci sono parole
Jode. Noren bertsioa bestu digu Luciano Pavarottik, Celine Dion, Tracy Chapman, Tina Turner, Bonnie Tyler. Celine Dion. Ez? Errotea, Elizabeth Erlantz. Bai? Tina Turner. Tina Turner. Tracy Chapman. Klasikoak. Ez da bertsiorik onena, Arraroa. Tracy Chapman era hobia, Bai, noski. Bokala? Askatzeko aukera aintzan naizea, bai? Bai. Txirikorda lodia duenak ez du hile faltarik. Komodina jokoan zuzena da. Txirikorda. Azte txirikorda. Komodina zuentzat. Elizabeth eta Erlantz, hortxe ontzarete orain arte errebotean zain. Azai, hau zuena data. Hirugarren eskua, guazen. Ezin dut gelditu. Ni luze ikusi eta ikusi. Claro. Ze koloretakoa da aurreko trenaren beheko marra. Berdea, grisa, gorria edo morea. Bai? Morea. Haupa. Ondo? Ene batzuk ze bokal? A. A. Eta entzun? Ondo. Hauetako zein da Carolina Giraldo, Karol Giren, bigarren abizena, Bizkaino, Navarro, Durango edo Bayona. Ha, nor da fana hemen? A, zuek fanak. Ez esan, Zuek fanak. Navarro. Ederto. Bai. Zeta, ze bokal? E. E? Aurrera ingo dugu ez da? Nola du izena azken erromantikoak filmeko argazkiko aktoreak. Itziar Urreta Bizkaia, Miren Gazainaga, Nagore Aranburu edo Mireia Gabilondo. Bikote? Nagore Aranburu. Ez da Nagore. Egotea. Miren Gaztainaga. The one and only. Oso ondo. Eze, bokala? I. I, bokala askatuko dugu. Ezin dut gelditu. Probatuko dugu, bikote? Ez. Ez. Aurrera ba. Entzun? Diddle-diddle-dum, diddle-yoodle-diddle-daddy, diddle-yiddle-doodle-liddle-diddle-diddle-dum, di-diddle-yum-diddle-yoodle-like-le-day, diddle-yoodle-liddle-diddle-daddy. Ze eta alderena da entzun dugun Loiolako Arina kantua, Alboka, Kalakan, Txarla edo Txakun. Txakun. Txakun? Errotea. Alboka. Zondo. Gerekin jazten da esaldia, ze bokal? O. O? Batzuk bai, Ezin dut gelditu. Bai, gozo asko jaten duena ez da inoiz ase. Gozo, gozo. Beste komodin bat, bai! Bigarrenan eska! Eta marka bainuak ikusi duzue, bigarren komodina eskuratu eta 300 punturekin entzan eta iztea, June Xabi 380 eta komodina 300 Elizabeth Erlantz, komodinik ez. Puntu aldetik hortxe. Guztiok, sare barik Elizabeth Erlantz, baina aukera asko. Haupa, zein da zuzena? Lehenengo erronda, aintzan aizea, ondo begiratu panelari, gizarte zientziak dira. Antropologia, historia, psikologia, antroposofia, arkeologia, etnologia, ekonomia, politika zientziak, fikologia, zuzenbidea, ufologia. Antropologia. Jaski ba, zerbait? Ba, ezinbesteku, Esango txut, nire bizitzan, ja. June Xabi. Ekonomia. Gizarte zientzia gore, bai. Oso ondo. Historia. Guk idazten baitugu. Aintzan aizea. Politika zientziak. Gizarte zientzien fakultatean hau ere, bai. June Xabi. Zuzenbidea. Zondo? Elizabeth Erlantz. Etnologia. Antropologiarekin oso lotuta. Haien kulturak azertzen ditu. Aintzan aizea. Arkeologia.
Antzinako zibilizazioak ere. June Xabi, Komodina. komodina. Eta... Psikologiari esker. 150 puntu bikote. Ondo erabilita. June Xabi, badezpada ondo erabilita. Bai. Bigarren errondan, Benito Lertxundiri buruzko baieztapenak dira. Orion jaioa, 1952an jaioa, 4 film zuzendu ditu, ez toka Amairuko kide, Realeko jokalari 3 urtez, bere benetako izena Peio da, 9 anai arreba dira, adarra saria jaso zuen, erloju denda batean egin zuen lan, Mirotzak abestiaren egilea da, Orioko bardoa du ez izena. Baimena daukat, asmatzen ez badute hori ez, esateko? Mesedez. June Xabi. Mirotzak abestiaren egia. Tazea bestia. Elisabet Erlantz. Orion jaioa. Hori joko semia. Bai. Aintzia naizea. Ez doka Amairuko kide. Sortzailetako bat. June Xabi. 1952an jaioa. Urtarrilaren 6. Elisabet Erlantz. Orioko bardoa ez izena. Bai. Aintzia naizea. Komodina. Komodina. Adarra saria jaso zuen 2016an. June eta Xabi. Behatzi anai arreba dira. Eta bera gazteena. Elisabet Erlantz, Erloju denda batean. basmatuta taulosoko puntuak. Hori bai, 150 puntu. Eskuratzeko aukera alerta. Nola dauden kontuak, Bai. Elisabet Erlantz, zeuek erantzuten hasi eta Itziar Atienza agertzen da. Aktorea noski. Bypass itxaso, erlauntza bieta bat, kutxidazu bidea Isabel, eskamak kentzen, lazata zabala, irrigitaun, igelak, 8tik infinitura, altxasu. Irrikitaun. Hainbat esketxetan, bai. Erlauntza. Eta ze lan egiten duen hemen. June Xabi, Igelak. Leire pertsonaia. Itxaso. Itxason berri zelene. Bai. Komodina. Bieta bat. bieta bat barria. June Xabi, Bai, pasa. Bypass. Bai, 2012ko filma. 8tik infinitura. Ez da bertzen ba. Aintzan eta Izea, osatzeko aukera ez taula, erantzun bat, Altsasu. baina momentuz bizirik. June eta Xabi, azken zuzena. Asmatuta, Lasata zabala. Aintzan eta Izea, bizirik, Haze aukera. zuzen bat, oker bat. Eskamak entzuen. Zuzena da. Bai! Bai horixe, 150 puntu zuek ere. Marka gailuak adi! Aintzane Aizea, 150 puntu, 550 Junek eta Xabik, Elisabet Erlantz, 150 eta berdinketa daukagu. Desenpatea beraz, miluzen aspaldiko partez, Aintzan eta Izea, Elisabet eta Erlantz, bi bikoteak aurrez aurre. Galderak egingo dizizu gutxandaka, eta mekanika simplea. Bi bikoteek zuzen erantzungo bazenute, galderekin jarraituko dugu, bi bikotek kale eginez gero beste beste, bikote batek zuzen erantzun, besteak kale, zuzen erantzun duen bikote hori sailkatuko litzateke. Ulertuta? Bai. Ja ba. Aintzane Aizea, zein da Paraguaiko hiriburua? Erantzun bat, Asunción. zuzena da. Elisabet Erlantz, zein da Uruguaiko hiriburua? Montevideo. Zuzena da. Aintzan Aizea, norena da Moroak gara behelaino artean liburua? Ez dakit. Itxaro borda. Joseba Sarrion handia, ez da izan erantzun zuzena. Elisabet Erlantz,
Nork idatzi zuen Ugabakoak liburua? Bernardo Atxaga. Hori Bernardo Atxaga zuzena da. Apurtu da berdinketa. Elisabet eta Erlantz aurrera mihilu zen. Aintzan eta Itzea, hementxe geratuko gara berdinketa horrekin. Bai. 5. saioa, 1.800 euro. Ibilbide oso eginda, mihilu zen. Pozik, bai. Zemuzko sentsazioa, bueno, orain berdinketa gauzetik gauzasko. Zuek ere lehiakideak zarete behelaino artean, nola bai. Bai, geratu nahi genuen, baina pozik, eta oso ondo pasa dugu. Eta ze ekarpena egingo jo zuen, errigor hori ere. Hori bai, hori. Eta Importantena. animatuko ditugu, bai, gure ikusentzuliek ez da, zuekin bat egiten. Hori da, bai. Errigora.eusen, eta hor eskatu dezatela haien saskia. Urriaren 24-tik azaroaren 14 bitarte. Hori da. Eta animatu ere bai miluzera etortzen, Hori, oso ondo hori. pasa dugula. Zora garri dikote, mila esker. Zer bihozak, beroak, temperatura guztietakoak. Bueno, Jun eta Xabi lasai, eroso. Bai, bueno, oengon bai. Zantzarete tenis partidako epailean, nola bai. Erdi. Erdionea besteak. Eta hortxe Elisabet eta Erlantz sufritzen, baina ondo. Aurrera egitea lortu duguta. Pozik ez da? Bai. Ondo. Bai. Ados. Hitzak neurtzen ari gara. Sokatiran denak ondo erabiltzeko. Puntu gutxiagorekin zuek bikote, erantzun den lehenak ados? Ados. Hartu balekua, sokatirara goaz. Denbora, zein panpina ezagun sortu zuen Ruth Handler estatubatuarrak? Barbie. Bai? Zein itxasotan itxasoratzen da Nilo ibaia? Egipto. Mediterraneoan. Zenbat eskulturak osatzen dute haizearen orrazia? 3. Hiruk, bai. Zein animalia da komondor arraza? Hegaztia. Zakurra da, buruko zein organoren barruan dago timpanoa. Belarrian. Bai. Ze koloretakoa da txantxangorrien bularra? Gorria. Gorria da, aurrena sartu da gorria. Bai. Haizezko zein instrumentu txiki jotzen da Irungo alardean? Txilibitua. Txilibitua, oso ondo. Zenbat abesti ditu Ibilbedi taldearen Goldea diskoak? 10. Zuzen. Zein herrialdetan du jatorria Aperol edariak? Italian. Italian. Zenbat maila izaten dituzte podiumek? 3. Zein ibai europarrek banatzen ditu Buda eta Pest? Paso. Danubiok. Zenbat isa daude itxulapiko itxusia hitzetan? Bakarra. Bat bera ere ez, ze aktore da Perladun neska filmeko protagonista? Paso. Scarlett Johansson, kristal itxurako zein jakiren formula da NaCl. Elisabet Erlantz denpora. Eta, bueno, ze laburpen egingo dugu Erlantz? Bueno, ondo. Pozik. Ondo, Bai. ondo pozik. Etorri Elisabet eta zelkatu. Berdinkera eta apurtuta be bai. Urrengo miluzen indartxu etorriko zarete seguru. Hoi da. Haupa zuek. Finalean, sogatiran, aixo aurre hartuta, Jun eta Xabi. Beho ondo izuela? Oso ondo. Bai, oso ondo. Pozik? Bai. Hirugarren saioa. Denera zenbat euro ditugu? 1.000 euro. 1.000 euro. Mila. Final batean irabaziak noski. Beste gaur? A ber, ikusiko. Eixa gaur bai? Baita, Erne, baita. gaur miluzen. Jokoan, 3.000 eta 450 euro. Oso ondo. Publikoa ere ona, Oso. Bai, bai, De bai. Urretxindors! Urretxindorra ikastelako euroko lagunak. Oso ondo. Publikona izango zen hau antzoki baten be bai, seguru. Antzoki batean, seguru. Antzoki baten publikona. Obraren arabera, igual. Obraren arabera. Etxekuek publikona be bai, oso ona. Atera sakelekoa, gurekin bat egiteko unean. Eman. June Xabi, antzoki holan dotore baten eseri butakan. Ondo, gustora? Bai. Ondo hasi gara. Zale gutxarra. Bai, Eta... ez dakit, opera bat ikusi, esate baterako? June Xabi? Bueno, Zantzarete Gutxitan. segura? Ez dakit. ez zetuzte. Musika berdiren obraren bat ikusi, aurrez aurre? June Xabi? Ez. Ez. Nik ez. Baina egingo zenukete gustora. Bueno, igual, beste Zakua irabazteko bada, bai. Zako irabazteko bada bai, leku honen nien zauzi horretarako. 19. mendeko Italiako, bueno, kompositore handienetako bat abidanok etxien, June Xabi.
Giuseppe Verdiren operak dira denbora. Sevillako bizargina. Carmen. Tristan eta Isolda. Rigoletto. Falstaff. Nabucco. La Traviata. Aida. Marina. Madame Butterfly. Txirula magikoa. Egiaztatu egingo dugu. Merezitako 6 akats. Batzuk argi dago ez direla, hasieratik. Aldaketak egin egiaztatu eta hobeto dugu, 4 akats. Lau akats. Egiaztapen guztiak eginda, baina lanerako 20 segundo. Denpora, June Xabi, urrezko galdera. Adi, guztiok, 2 ez ziren 19. mendean estreinatu. Denpora. Zemuz, June, Xabi? Neko... Berde. Giuseppe Verdiren operak dira. Galdete dugu, eta Sevillako bizargina ezezko eremuan daukagu, zuzena da? Gioacchino Rossini, italiarraren maixulana baita. Tristan eta Isolda ezezkoan ere bai. Beste maixu batena. Wagner, handiarena. Richard Wagnerren obra oso ezaguna delako. Marina ezezkoan zuzena da? Emilio Arrieta musikari nafarrak sortu zuen. Rigoletto jarri diegu Berdiri, bai? Bai, noski? Berdiren opera da bai, pasio, engainu, intzestu eta mendekuari buruzko drama. Nabucco Berdirena, bai? Tragedia lirikoa, hau. Zuzen. June Xabi, osondo, 250 kantaria beste amaitzen dugun, eh? A ver. La Traviata, oso ezaguna Berdirena, bai? Bai, eta Berdiren obren artean ezoikoa bere izaera errealistagatik. Txirula magikoa. Oso obra ezaguna, baiezko eremuan Berdirena, zuzena da? Hor, txakatxak, txirula magikoa Mozartena baita. Madame Butterfly, Giacomo Puccinirena. Zekorrerako akatxak, Aida bai, Berdirena baita. Baita Falstaff ere, eta Carmen... Bizetena. Bizetena da. 1000 euro irabazteko aukera, June eta Xabi, ariketa bikaina, eginda 300 euro. Ondo, urrezko galderak, 1000 euro gordetzen ditu. 2 ez ziren 19. mendean estreinatu. Txirula magikoa aukeratu dugu. Mozart dela esan da.
etzen 19. mendean estreinatu? Bai, 1791ko irailaren 30ean estreinatu baitzen Bienan. Sevillako bi izargina, beharko genuke 1000 eurorako Jun eta Xabi izan moduz. Herria zabi. Eskatzen urduri. Sevillako bizargina, etzen 19. mendean estreinatu, zuzena da? Jun eta Xabi! Baina saio nahi du, minuten aurrera, 1300 euro pilatuta. Eta opera honek ez duetenik, urrengoan gehiago, bazuek! Hau da, Jun eta Xabi!